Ikusmiranen ale berezi egin dugu aurten, helburua izan da Euskal Sindikalgintzaren ordezkaritza eta estalduraren inguruko bilakaera bat egitea. Bilakaera hau badauka edo bilakaera honek badu dimentsio kuantitatibo bat, ez? Azkenengo hamarkadetan horren bilakaera aztertu nahi izan dugu, baina badauka dimentsio kualitatibo bat ere bai. Ez, ikusi nahi izan dugu langileek nola ikusten dituzten sindikatuak eta sindikatuen afiliazioen bilakaera ere bai. Zergaitik aukeratu egin dugu eremu hau? Zergaitik aukeratu egin dugu aurten gai berezi baten gainean atentzioa ematea? Hiru arrazoiengatik, labur-laburki. Alde batetik sindikatuek bizitzen dutelako alako ofentsiba politiko bat bere funtzio kontraktuala, hau da, bere eragiteko gaitasuna murrizteari begira, osea, sistemak eta politika neoliberalek sindikatuek langileen eskubidea defendatzeko dituzten kodeak, legediak eta markoak deuseztatu nahi dituzte, orduan gure helburua da aztertzea noraino politika horiek Euskal Herrian garatu egin dira, zenbat langile eta zein eremuetan gelditzen ari dira sindikatuek dituzten aukeren kanpo. Bai? Bigarren helburua bada aztertzea bi sindikalgintza motaren inguruko pultsoan bilakaera, alde batetik badago sindikalgintza abertzale bat eta sindikalgintza borrokalari bat, gaur egungo politika neoliberalei planto egiten diena eta Euskal Herriko komunitatearekin halako erantzunkizun soziopolitiko bat adierazten duena, eta badago beste sindikalgintza mota bat, sindikalgintza espainola eta paktista bat, eta bi sindikalgintza eremu hoien artean aktore desberdinak dituena, horren hoien artean ematen den pulsoa aztertu nahi izan dugu. Eta hirugarren arrazoi bat da langilegoan ere aldaketak ematen ari dira, eta iruditzen zaigu sindikatuek izpilu baten aurrean kokatu egin behar direla eta aztertu zintzoki langileak nola ikusten dituzten sindikatuak. Ze punturaino langileentzat erreferenteak diren eta langileek dituzten beharren ordezkari diren. Egindako ikerketaren gaineko ekarpenak eskatu ditugu pertsona ezberdinei, aditu ezberdinei, hoien artean Rafa Diez Usabiaga, Sofi Bego eta Manuel Gari, ez, kanpotik aztertu egin dutenak Euskal Herriko egoera eta bilakaera sindikala, eta Euskal Herrian bertan egungo sindikalgintzan eragile direnei ere bai, Gorka Berazategiri eta Igor Arroiori. Ondorioak ateratzekotan hiru azpimarratuko nituzke. Alde batetik, usten denaren kontra sindikatuek aitortza dutela langileen artean, langileek ikusten dute sindikatuen beharra eta aitortzen duten bere funtzioa. Bigarrena, lanak erakusten digu hala ere egokitu beharreko esparru asko daudela, sindikatuak berpentsatu egin behar direla eraginkorrago aritzeko, eta hirugarren ondorioa sindikatu abertzaleek badutela muskulo politikoa, badutela eragiteko gaitasuna, eta aurrera begira sujetu importanteak izango direla Euskal langileentzat eta Euskal Herriarentzat.